Kaixo, Pepe. Kaixo, Eugeni, ondo? Zer moduz. Oso ondo, Granadatik iritsi berri. Abai, Bai. nekatuta egongo zera, ondo. Nahikoa negatuta nago, baina bueno. Baina gogotsu, beti bezala. Eta gainera zer egin duzu musika edo pelikula bat auka. Bai, egon naiz Black Beltzarekin. Orduan bazegoen jaialdi bat, eta orduan hor egon naiz Black Beltzarekin irekieran, eta gero egon naiz epaimaian, eta larun batean eman nuen olako masterclass edo atelier bat, transmedia narrazioen inguruan, beraz hor egon naiz topean. Eta atzo gauean iritsi nintzen, eta gaur hemen zurekin. Jungo gara, atzeaka ondo luditzen gazezu. Nola zezinen musika munduan? Musika munduan oso txikitan hasi nintzen solfeo ikasten, akordeoia, etxean zegoen musika zaletasun handia, eta horrekin hasi nintzen. Baina gero Iño Garaiarekin batera, berak gitarra ikasi zuen, talde batean hasi zen Onjarbin eta Irunen, eta orduan ni hasi nintzen ere gitarra ikasten, eta nahi nuen banda bat osatu, eta orduan Iñorekin batera. Nahi eta biok, orduan osatu genuen kortatu. Hori ja, imaginea, 83an hasi ginen hor gauzak idazten. 83an egin nuen nik El último ska de Manolo Rastaman. Eta gero 84an, biok deitu genuen Makineri, Matxin Soza Barbererekin, grabatu genuen maketa bat. 84an. Eta ja ziginen, maketarekin batera ziginen kontzertuak egiten. Imaginaz, 35 urte. Duela 35 urte. Nego etu guztak, nego gogoiak. Okako ez nago, gogotatu gondogaz, eta hor, xatu zineten kakiak agazo, Mikel Casale, eta zemoruzuko esperientzia. Begia, askotan horrelako taldeen arteko ibilbidea ikusten dira oso gauza independenteak bezala. Eta egia da, bakoitzari eman nahi izan geniola bere hortasun propioa. Baina lotura handia dago, beti dago dudari gabe, nire hortasuna eta Iñorekin jarraitzen duen, baina gero badago ere ibilbide oso logikoan ikuste dut, ez? Kortaturen lehenengo diskotik bigarrenera egon zen aldaketa handia. Bigarren, kortatutik Estado de las Cosas era, baina instrumentazio eta sonoritate aldetikan gauza galdatu ziren. Baina hirugarrena euskaraz egin genuen dena, kolpez kolpe. Eta ekoizpena Kaki Arkarazok egin zuen. Eta ekoizpena eta gero Kaki Arkarazok sartu genuen talde barruan. Orduan, imaginarazu ja, kortatu kolpez kolpe aurkeztu genuenetik, 88an, kontzertu guztiak Kaki Arkarazorekin egin genituen, beraz bilakatu zuen berak, laugarren partaidea. Untriku Armendarik, zegoen ja bateri jolea, Iñigo Anaia, ni, eta Kaki Arkarazo gitarra jolea zen. Orduan, hiru horiek gero, hasi ginen pentsatzen beste talde bat nola egin, eta hiru horiek prestatu genuen, ja gero Negu Gorriak. Hori lehenengo diskorako, baina ja bigarren diskorako, orduan sartu ziren Mikel Bapen zegoena, Mikel Txopeitia, eta Mikel Kazaliz ere anestesia. Eta nolabait, banda gelditu zen eginda, gure jarrera grabatu genuenetik, hasi ginerako ja kontzertuak ematen. Baina lehenengo kontzertu zuzenean, eman genuen 80an, Herrera de la Manchan, hor presondiaren aurrean, eta hor Mikel Anestesia zegoen, oraindikan Mikel Bapez. Eta gero, gure jarreran Mikel Bapek grabatu zuen, eta ja girarako bostok ginen partaideak. Eta ni, kontatu dira zu pixka bat, nogutasun bakoitzakiko nolakoa izan den, baina ni jakin nahi nola izan zen asko maite dudan pertsona batek integrazioa
dela izaskun folkada. Bai, begira gu, beti negugarriarekin beti den musika entzuten eta ni beti prest izan naiz gainera ikertzeko, bilatzeko sonoridade ezberdinak, dantza ere oso gertu genukan, imaginazazu Radio Rahim videoclip egin genuenean, Parisetik etorri zirelako lagun batzuk, eta orduan horiek ateratzen dira dantza egiten hip-hopa eta orduan ezagutu egonenean Izaskun Forkada, berare bai, zegoela dantza horrekin lanean eta berarekin batera beste lagun batzu eta hola, orduan gomidatu genituen parte hartzera gure kontzertuetan, eta orduan kontzertuetan ateratzen ziren, Bera eta Amaia, eta biak hor dantzan egoten ziren. Orduan, Izaskun Forkada dantza egiteaz gain, abestu egiten zuen. Hor, bapekin reggae fagatu bat, eta orduan, azkeneko diskorako ditu genion ere koruak egiteko. Orduan, imaginazu, neugorriak desegin genuela 86an, eta baina esan genuen nola genukan prozeso judizial bat irekita, Rodríguez Galindorekin, erabaki genuen, irabazten genuen hori berriz ere elkartu behar genuela. 2001an elkartu ginenean berriro, orduan Izaskun izan zen beste partaide bat, berak koruak egiten zituelako, eta baita ere berak dantza egiten zuelako. Eta gainera, bat estilo batek ez oso guonez, ia estilo berdina zen eukaten, ez? Bueno, estilo asko jorratzen genituen. Bai, hori horrekin imaginazu, lehenengo nik uste bazegoela bagaje bat, eta bazegoen horrelako musikaltasunaren inguruan zaletasun izugarria, ez denok ginen zale fanatikoak, eta nik uste dut aurretik genukan bai reggae, ska, eta horrelako musikarekiko zaletasuna hor dago ere bai isladatuta. Gero hip-hopa ezagutu genuen, hardcorra ere bai hor zegoen, baina, klaro, bap taldea eta kortatu kontzertu asko genituen elkarrekin. Eta bio geneukan talde kutxun bat, zena Bad Brains. Bad Brains taldeak egiten zuen reggae eta hardcore. Eta hori dena estilo guzti horiek hor zuden izan. Eta berdin ere, Mikel Anestesia, badakizu gero, bera thrash metalatik ere bai, baina bera ere oso irekia izan da beti musika estiloekin. Eta musika asko usain zaio, imaginazazu, gira batean, Princek atera zuela disko bat, eta hori erosi genuen, eta hor furgonetan hori gindazen entzuten, ez? Eta bera bezala edozein taldea gustatzen bat zitzaigun, erosi, entzun, horitzen naiz ere Beastie Boys nola asko jartzen genuen, eta nik hori hasi marratuko nuke, partaide bakoitzak bere igual gustokoago baldin bazukan estilo batzuk, oso irekia zen, oso irekia ginen, eta beti deskubritzeko sonoritate ezberdinak. Nire gauza bat jakin dut, batez bi abelo honetan, nolatan zagutu zenuen Radio Rahim abestia. Bueno, izan duzen justo Spike Lee zuzendariak egin zuelako pelikula bat, Do the Right Thing, izena izan zuen ez. Orduan, pelikula horretan ateratzen zen personaje bat oso handia beti bidei batearekin. Eta gu genukan lagun handi bat, Ramon, eta orduan berari esan genion bera egiteko Radio Rahimen. Orduan, omenaldi bat egin genion personajeari eta pelikulari. Ezuka kuriositateanako zagoetu esaten du Radio Rahim, baina zer bai egon behar du horren altzetuk ez, baina pelikula. Bai, Spike Leek ere momentu horretan ireki zuen beste bide bat ere zinemagintza beltzean, hor zuzendari beltz bat kontatzen beltzen istorioak, pelikula ere eta gero gainera egin zuen beste film bat oso garrantzitsua guretzako Malcolm Xaren historiaren inguruan,
momentu horretan Malcolm Xaren liburuak eta dena ari ginen asko aztertzen. Eta horren bai, hor Spike Leeren lana oso garrantzitsua izan zen guretzat eta nahi genuen holako omenaldi bat egin. Gainera, film horren hasieran badago Rosi Perez, aktoresa bat, eta horren bera dantza egiten du boxeoa egingo balu bezala. Hori ere gero Izaskun Forkadak imitatzen zuen piztu. Zera gauza. Bai, galetzen baiazu niri botatzen dizuten hemen izenak eta hor ulertzeko pixkot ere, edo saiatzeko ulertzen ze unibersoa genukan. Gure, esen bakarrik gara hartan, guk ez genukan telefono mobilek, esen existitzen. Interneta ere ez. Orduan, furgonetan, imagina, eramaten genuen igual bideo batzuk eta orduan pelikulak ikusten. Kasetak. Liburuak euskan, batek irakurtzen nuen liburu bat, eta furgonetan urrengoak ere, eta askotan denek irakurtzen genuen liburua, eta denok eta gero komentatzen genuen. Orduan, bueno, solasaldi oso handiak, luzeak eta mamitsuak izaten genuen. Orduan, errepiteak, kabeterak asko ikutu dituzu ez? Asko eta asko guk furgonetan sartu eta kilometrok egiten genituen. Egun ginen, 83an egin genuen hipokrisiari stop biran eta egun ginen 2 hilabete terdi etxera bueltatu gabe. Hola egin genuen. Atera eta Europa osoa sarkatu genuen. Eta hori, zer da, osea, zer sentsazioa da norberantzat, adibidez, zuretzat, zer sentsazio gordetzen zaizu. Begira, ni orain pentsatzen dut nola egiten genituen gira horiek eta benetan zoragarria da. Eta horrendikan gaur egun, gaur bertan ere horrendikan jarraitzen dugu kontaktuan eta oso lagunak izaten neguarekeko guztiok. Bosta ginen, gero Izaskun Forkador zen, jitu zegoen baita ere, furgonetaria zena. Eta gure artean horrendikan mesoa bidaltzen dizkiogu, haberse pelikula ikusi duen bakoitzak azkeneko mantentzen dugu. Horrendikan gaur bertan batek jarri du, pelikula hau ikusi dut oso interesgarria, ikusi beharko duzuen. Eta hori benetan zoragarria dela, ez? Hor ze adiskidetasun mota, ez? Garatu genuen horren sakon, ez? Nik aro, gero, berehala, gero, neugorriak eta gero, justo momentu horretan, jaio zen dia unai, nire lehenengo semea, 95ean. Eta 97ean alaba. Eta horren 98ean egin genuenean gira, ja dutekin egin nuen irekiateak. Horren ja antolatzen nuen ez egoteko horren beste denbora kanpoan, eta bueltatzeko behintzat hori, 3 aste kanpoan baldin bazien, baina 3 aste izatea muga. Eta horrela posible nintzen bueltatu eta egon semearekin. Eta gero, denboraren poderioz eta umeak pixkat nagusiagoa zirela eta hola, orduan antolatzen genuen igual, nire bikotea den Jone, berak eramaten zituen seme alabak ere bai, erroman egon behar genuen aste bat, hor ikusteko kontzertu eta ni umeekin egoteko. Beti antolatu izan du dia gero hortik aurrera gauzak beste era batean, ez? 2 hilabete terdi bakarrik kanpoan, ni bakarrik egin nuen 93ko bira horretan. Zer izan itzegin kontzertua? Itzegin kontzertua izan zen 95ean prestatu genuen elkartasuneko jaialdi bat. Hor, justo lehen aipatu dut jada Rodri Galindoren prozesu judiziala zegoen eta bere alde atera zen sententzia. Hor narriz jondia genukan, hor disketxea eta disketxean zuden master guztiak hori dena galtzeko eta egin genuen elkartasun jaialdi bat hori dena blindatzeko, babesteko eta egin genuen hori dena jarraitzeko aurrera auzitegi prozesu judizial horretan.
bueno, torri ziren igual 15.000 persona, esan zen zoragarria, ez? Esan ozenki taldeko disketxiko talde guztiak, Italiatik etorri zen banda basoti, horritzen naiz, Haintxe Dualde adibidez, bera zegoela kartelean, baina bera etorri zen bere gitarrarekin eta zen zuen, nik kantu bat egin behar dut, eta jo zen eta kantu Eperak. Eta izan zen zoragarria, ez? Horrek eman segulako zureko indarra, sekulako indarra, eta erak guztaldi bat baita ere izan zen zateko. Gure kontra nahi duzue, ez? Gure kontra egin nahi duzue, baina hemen denon artean saiatuko gara hau ez gertatzen. Eta lortu genuen, horregatik 2001an elkartu ginen berriz ere, eta Neu Gorriak egin zuen, kontzertu bat egin beharrean egin zuen bat Baionan, eta hemen Belodroman 2 egin behar izan gerik. Bueno, Neu Gorriak izteragoa, zerratu gauza gehiago. Bada horrek, egin dituzunak, baina ekibainoak nik ikusi nahiko nuke zehazki bideoklipu bat. Faskunak ikusi genuen radioakin eta zurekik errespetua ikusiko dugu. Ikusi da. Bueno, hemen hauek ikusi dugu errespetua bideoklipa. Zekazita poleta, Bueno, kantu hori da Otis Reddinena. Gero, Aretha Franklinek egin zuen kantu hori famatua gaur. Eta hori egin genuen Salam Agur disko bat, prestatu genuelako Neu Gorriarekin agur esateko. Salam Agur. Baina, imagina ezazu, kanta hori, 96an egin genuna, lotura handia daukala, orain nik aurkeztu dudan azkeneko lanarekin. Hori da, Black is Beltza pelikulan, ateratzen delako Otis Reddinen kanta bat, eta da, justo Neu Gorriakek bertsionatu zuena. Eta da, hori, errespetua begirunea. Orduan ba, imagina zu, ni beti irudikatzen dut egin dudan guztia, beti badagola konexio bat leheno egin dudan zerbaitekin. Eta beti edo samplerren bat dagoela leheno beste disko batean azaldu zenarekin,
edo nirekin ibili den jendea hor dago, ez? Blakiz Beltza kantua, bera, grabatunen Mikel Txopeitiarekin, jakina. Baina gero baita ere, etorri zen Koldo Soret, dela... Koldo Soret, pasada... Baita ere? Hombre, laguna handia. Niña Koiete eta Txiko Tornado. Daukana Usuarekin, eta horren horiek ere partatu zuten Zuluaken, beraz etorri zen Koldo Soret, eta bera grabatu zuen gitarra, grabatu zuen bajua, gero nirekin ibiltzen diren haizeak, Jon Elizalde, Fino eta Lombi, hiruak etorri ziren grabatzera kantua, gero Mikel Azpirot, dela teklista bat oso ona, eta gero grabaketa egin genuen Bonberenean Txapekin, Carlos Osinagarekin. Eta horren, azkenean beti lagun berriak topatzen ditut, jakina. Baina, beti aurrekoekin ere, harremanatzen naiz eta bereiekin egoten naiz. Eta horren edezako da oso polita, ez? Gero, bolada bat igual pasatzen da, lagunen batekin igual ez nagoela, ez? Baina beti da gaude kontaktuan jakiteko segiten duen bakoitzak, non da bilen, eta hori niretzatko oso gauza handia da. Naiz eta nik denbora gutxi izaten dut askotan hemen. Orain, kontatu dizut, aztegur honetan, egon ez Granadan. Gaur nago hemen zurek, baina bihar, jabanoa aurkezpenak egitera, estadu frantsesean estrenatuko delako orain Blakiz Beltza filma. Aztegur honetan egongo naiz Alemaniako Stuttgarten. Dagoelako festival bat, eta banoa abioiez, Bilbotik. Baina handik hartzen dut tren bat, joateko Parisera, dagoelako Montreuilen, ere aurkezten pelikula, eta ero egiten dut Montreuil, Lille, Paris, Bordeaux, Toulouse, Montpellier. Itzultzen naiz ona, eta hurrengo egunean, banoa Taiwanera. Etzea gelditzen. Hori oso nara. Bai, bueno, ni horra bizitzen naiz, gertatzen dena da, ezberdintasuna da, beti, aste bat edo 8 egun eta gero itzultzen naizela. Eta gero baita ere orain ja, seme alabak 24 urte, 24 eta 21 urte dituztela. Orduan ja, bakoitza beraldetik handoa, unain ere semea dago La Furiarekin, diskjokiaren egiten, Irune dago alaba dago Bartzelonan, ikasten. Orduan, ezberdina da, orain orduan, Jone, neskalaguna, bera, adibidez, ni hori noanean Stuttgartera, bera ez dator, baina gero, Parisen nagoenean bera etorriko da. Parisen aurkezpen handi bat egingo duelako maiatzaren 8an, eta etorriko da Sergi López aktorea, eta... Orain antolatzen dut horrela, ez? Denbora baldin badago kanpoan, gero elkartzen dizonekin, edo, bueltatzen naiz, ezak, ja, aldatu dira gauza, orain ja, seme alabekin egoten gara, baina ez horren beste. Orain ikusiko dugu, beste ilusi batzuk, zuiguan flipatuta geldituko zegoeteko ilusiak edo nondik alteratzen ditugu. Kontua da, piriketa porez paiazoak, guanela urte pare bat, aterazutek pelikula txiki bat, altxagaren guartean, gogoratzen zera. Eta zo, amaiera abestu zenuen, ikusiko dugu zatitza hori, ikusiko. Komero, kapitaina, eta Marko Kaleen piratak ari dira lagunak biltzen, eraikitzeko ikastola soitan. Komero, kapitaina, eta Marko Kaleen piratak ari dira lagunak biltzen, eraikitzeko ikastola soitan. Komero, kapitaina, eta Marko Kaleen piratak ari dira lagunak biltzen, eraikitzeko ikastola soitan. Lagunak biltzen, eraikitzeko ikastola soitan. Komero, kapitaina, eta Marko Kaleen piratak ari dira lagunak biltzen, eraikitzeko ikastola soitan.
Bueno, Fermin, hau ikusi dugu zatitza hori, zer izan zen kolaborazio hori zuretzat? Begira, oso laguna naiz, Berritz, Porroz eta bereikin ibiltzen den kuadriarekin, orain Izaskun Folkada bereikin dagoela. Ba, imagina ezazu, ni kantu hori, Kokomero eta Malkon Jaren kapitaina. Ba, egin genuen zehazkaren aldeko disko bat, zan ozenkin, orduan kanta bat egin nuen nik, eta kanta hori izan zen hor grabatu nuen genuena. Orduan, Berritz eta Porrotzek eskatu zidaten egitea kanta hori ere, beraien pelikulan. Orduan joan nintzen seme-alabekin eta egin genuen kanta hori jo, baina gero baitaren ni parte hartzen duen, ni maketa batekin buskatu behar nuelako puztuki bat. Orduan izan zen oso faregarria, ba normalean, pues jendea kalean eta horrela, jendeak ezagutzen nau, pues musikaria naizelako, oain bai pelikulak egiten ditu dalako, baina, imagina ezazu, garai hartan oso farregarria zela, tortzen zirelako nire jarraitzaile batzuk igual, eta esaten zioten semea edo alabari, beira, hori da Muguruza, hori da Fermin, hori ateratzen dena Berritz eta Porrotzen pelikulan. Eta horren ezagunago egin nintzen ume askoren artean pelikula horretan ateratzen nintzelako. Bueno, eta igual, ogundu gazte gaztetzat eta duentzat ezaguna bazinen, ogutik aurrera umeentzat ere bai, ez? Bai, baina hori, farregarria zen ezagutzen nintzelako filma horretan egoteagatik, eta nola ni pustukia puskatzen nuen, baketa batekin ezagizen, eta gainera hor zegoen Mikel Txopeitia. Mikel, emaidazu baketa. Bai! Hori da Mikel Txopeitia. Horto Mikel Txopeitia ematen di baketa eta ni botatzen dut pustukia puskatzen da. Orduan bai oso farregarria izan zen, eta oraindikan ume askok lehenago ezagutzen daute horrengatik egin dudan beste lan guztiarengatik baino. Bueno, Berritz Beltzarekin esan dezakegu zuzendaria zarela ere bai, hori ere nabarmendu nahi izan den, baina ere bai, ezara izan irrati saio bateko zuzendaria edo. Bai, 3 urtez egon nintzen, begira. Justo kortatu eta neguaren artean, 3 urtez egon nintzen egin irratian. Egunero egiten nuen gau 10:00 tik 12:00 programa bat. Eta irrati gintza da zerbait asko gustatzen zaidana. Asko. Gero ez dut egin, berriro, Bueno, egin nuen, begira, horren daian dauen irrati batean, kolaborazio bat egiten nuen, Antxeta irratia. Astero jaten nintzen eta beti egiten nuen pare bat ordu dela. Baina ez dut berriro egin, eta egun batean egingo dut berriro. Gustatuko duten zeuke irratia bueltatzea. Bai, baina orain badakit ezin dudala, baina orain ere egun badago aukera asko daude, igual grabatzeko zure etxean bertan, edo ezagik. Egun batean konbentzioetanago egingo dudala berriro ere zerbait. Asko gustatzen zaidalako irrati gintza, eta niri gauza asko bidaltzen dizkiate mundu osotikan. Orduan, batzutan pentsatzen dut, pena da, disko guzti hauek bidaltzen dizkidatenak, gelditzen direla kajetan, edo apaletan. Orduan pentsatzen dut, badidez, orain nahiagatu zaizkit bi disko Palestinatik. Eta esaten dut, igual, ni programa bat egingo banu, posibilizango nituzke jarri, eta jendeari erakutsi, zer ditu zaidan, eta ez dakit, beti pentsatzen dut hori polita litzateke. Eta Palestinaren inguruan zuere asko zagututako
pertsona bat, Bai, horregatik gero, begira, lehenengo dokumentala egin nuen Jamaikan, baina gero ja urrengoa egin nuen Palestinan, 2008an. Gero egin nuen 2 urtetan 11 dokumental herrialde arabiarretako musikaren inguruan. Eta gero, ja egin nuen Zuloak. Eta gero egin nuen New Orleansen inguruko beste film bat. Eta azkenekoa, Black is Better. Zuri esker ezagutuko ditugu munduetako hainbat kultura simple eta polit batean zergatik musikarekin egiten duzu, musikaren gogoan eta. Bai, niri hori gustatzen zait ere, nik ere ikasten dut toki guztietatik, eta gero egiten dudan, gustatzen zait asko ere jendeari erakustea nik beste tokietatik ere hartzen dudana, ikusten dudana, interesgarria iruditzen zaidana, eta modu horretan, irekitzen dira, ez? Beste mundu batzuk ere jendearentzat, baina lehenengoa niretzat, ez? Eta hori da nire gehien gustatzen zaidan gauzetako bat. Azken gauza, badakiko daudela gauza asko ogutik hitz egin ezakeguna, baina zer da Euskal Herria Jamaika Clash. Hori da disko bat egin nuena 2006an, orduan niri beti Jamaikako musika gustatu zait asko. Eta orduan egin nahi nuena zen, holako taldetxo bat euskalduna, ara joan eta hango talde batekin topo egin. Eta orduan, han, badago terminologia bat deitzen diotena, elkartzen direna bi talden arteko, hori ez, musika egiteko, eta hori, clash bat, dela talka, edo txokea, ez? Eta horregatik nire disketxeari eta produktora cinematografikari ditu nion Talka Records and Films, eta itzulpena ingleraz esango litzateke Clash. Eta hori nola Clash taldea baita ere, izan zen oso garrantzitsua niretzat, horrela prestatu nuen Euskal Herria, Jamaika Clash, Euskal Herria, Euskal Herriko batzuk gindoazelako, Jamaikako batzuk zutako Jamaika, eta Clash kolpea. Eta horrekin egin nuen diskoa, eta egin nuen ere bai dokumental bat. Bueno, mila izako etortzeagatik benetan nahi nuen zurekin momentua partekatu eta ondo segi. Eskerrik asko gonbidatzeagatik zure etxera, eta ni jarraituko dut munduan zehar gauzak egiten, orain Brakiz Beltzarekin jarraitzen dut oraindik, iraian nola zinemaldia izango den, niri asko gustatzen zait Donostiko zinemaldia. Beti, zure bai, nik hartzen dut beti aste hori saiatzen naiz, hemen egoten, etortzeko egunero ikustera pelikularen bat. Bentuko gara. Hori da, egiteko gara egun batean, eta gauza esango dizut, aterako dugu DVD-an Brakiz Beltza, eta egin dugun dokumental bat kontatzeko nolako izan den prozesu guztia. Eta hori, oparituko dizut, Donostiko zinemaldian horra aterako dugu. Mila esker, ikusteko gara zinemaldia. Oso ondo. Bizaneko zireko muga ikuslei musu handi bat. Baka jende. Agur! Agur!